Guk berez etxein gure duena da eraldaketa bat eguti, ez? Orain arte hasieraten pinuek gero izeixe sartu da, baina bertako basuetan edo bertako lurrendako naturala bedan ekosistema batzuk sortzi izango litzake helburu. Lehen haitxe zan hortaz arduratzen zana, eta orain 6 urte hil zanien, familixek hartu ben ardura hori, eta urtie joen ala, ez dakiz, zaletasunagatik edo, neuk bukatu dut, ez? Hortaz, ardura nagusi zen, ez da dano familixako danok tartien izen. Tantaik berak zertan laguntzezkun, egiz esan oingo eraldaketa hontan, ez? Bihotzak eskatzezkun eraldaketa hontan bide lagun. Azken baten nik uste teknikarixek gura duken ezagutza hori dela garrantzitsua alde batetik. Eta gero bestetik nik uste geure artien elkar ezautzi bultzatuko dauela. Alkar ezautu eta bakoitza zer egiten dabilen eta alkarrekin ikesi aurre egiteko. Gureko nuke zelabait esan du moduen, prozesu honetan eta gure txikitik, hemen Antzatik Aramaixotik, Euskal Herria mundure zelabait naturarekiko dukagun maitasun hori adierazteko bide bat, eragiti, eta hau tantaka bat izango da, baina ingurukoengan eredu bihurtu aldan zerbait. Ni Lier Larrea Erobenaz, Tantaiko bazkide erabiltzailea.